Eskerrik asko, mahaiburu, senatari, jaun-andreok. EAJak senatura ekarri duen mozioa, hasierako testua, Euskal Herria Bildutik begi onez ikusi genuen. Nazio Batuen erakundeak aldarrikatutako kooperatiben nazioarteko urtea aprobetxatuz, ekonomiaz eta enpresa ereduaz sakoneko hausnarketa egiteko aukera ematen digula ikusi dugulako. Hori berez positiboa da. Eta hemen enpresa eredu eta apostu ezberdinak daude ikusi dugun moduan, neurri eta lege ezberdinak tramitatzerakoan. Mozio bat aurkezterakoan, alde batetik eztabaidatzeko aukera dago, eta hori beti da positiboa, eta beste batetik aukera dago bai ateratzea edo ez ateratzea, eta ateratzeko aukera bakarra zen alderdi popularrarekin zerbait negoziatzea, eta hori da hobetsi dena kasu honetan. Transakzional bat aurkeztu da, ez gaude, egia da, eta hitz egin dugu, ez gaude gu hain gustura transakzional honekin, eta arrazoiak dira ikusi dugulako Espainiako markora ekarri dela guretzako eredugarria den mugimendu kooperatibistaren etorkizuna eta helburuak. Gainera, eskuin espainolari aukera ematea sinesten ez duen enpresa, ekonomia eta gizarte eredu baten esku sartzeko ez da gure bidea hori esan izango. Eta hirugarrenik, sarritan ikusten dugu eta gaur barriro ikusi dugu zentralizazio joera argi bat. Eta hori ere ez dugu begi onez ikusten. Onartuko den testua beraz, ez da gure gustokoa, baina aprobetxatuko dut Euskal Herriko kooperatibismoaz hitz egiteko gaur daukadan aukera hau. Kooperatibismoa munduan zehar nahiko hedatua dago, baina leku bakoitzean bere berezitasunak ditu. Eta ni Euskal Herriko kooperatibismoaz mintzatuko naz. Mundu mailan erreferentzialtasun bat lortu duen kooperatibismoaz. Enpresa hauek gure herriko auzolanerako kulturan dute bere oinarria, alegia komunitatetik eta komunitatearentzat ekarpen bat egiteko konpromisoan oinarritzen diren enpresak dira. Eta erakutsi digute erronka enpresarialak gauzatzea eta oparotasun ekonomikoa posible direla balio sozialak indartzea bilatzen den une berean. Euskal Herrian lan elkartuko kooperatiba asko ditugu, hauetan langileak, jabeak ere badira, eta honek inplikazio eta ardura pertsonal bat eskatzen dau. Eta era berean, enpresaren parte izateak demokrazia eta justizia sozialean sakontzeko aukera ere badakar. Inongo zalantzarik gabe, enpresa egiteko ezagutzen dugun modurik justuena da, eta horrez gain gizartea eraldatzeko palanka perfektua ere badira. Eta bereziki goraipatu nahiko nituzke Euskal Herriko kooperatibismoan daukagun interkooperaziorako esperientzia. Kooperatiba batzuk bakarka ezin dena egin taldean egiteko saretzen dira, eta taldekoren bat txarto dagoenean lehen igoetzek azaldu digun moduan, ezer trukean eskatu gabe lagundu egiten zaio. Eskatzen zaion bakarra da, taldeko baten bat txarto dagoenean berak ere bardina egitea. Eta hau ezagutzen ez duen batentzako benetan sinesgaitza irudituko da, baina horrela da. Argi dago honelako enpresa ereduetan eskuzabaltasuna, elkartasuna, interes kolektiboa, konfiantza harremanak izatea bultzatzen dela, beharrezkoa delako enpresa eredu hauek bizirauteko. Eta hauek dira justu neoliberalismoak ekarri dizkigun jarreren kontrako baloreak. Individualismoak, kompetentziak eta mugarik gabeko hazkundeak itsutu gaituen garai historikoan, Euskal Herriko kooperatibismoa korrontearen aurka aritu da urte askotan. Baina momentu honetan esperantzarako itsasargiak dira gure herrian. Mundu hobe bat egiteko badakizkigu zeintzuk diran klabeak eta beraz, politikagintzan epe luzeko begirada eta politika publiko eraldatzaileak egiteko ausardia da behar duguna. Eta hurrengo urtera begira Euskal Herriko Kooperatiben Federaziotik ekimen ezberdinak antolatzen ari dira kooperatibismoaren garrantzia eta baloreak zabaltzeko eta gobernu espainolari eskatzea inplikazioa ondo ikusten dugu mozionek hasiera batean eskatzen zuen moduan, baina urteurreneko ospakizunekin batera baditugu hemen Madrilen beste egin behar garrantzitsu batzuk ere. Benetan eredu hau sustatu nahi badugu beronen berezitasunak aintzat hartu behar ditugu. Enpresa eredu ezberdina dira. Kooperatibetan lan egiten duten askok enpresari izaera dute, autonomoak dira, baina langileak ere badira eta legeetan kontuan izan behar ditugu. Eta besteak beste Europako araudiaren transposizioan edota ekonomia soziala bultzatzeko legean badugu zeregin eta ardura handi bat.
Esandako guztiarengatik ez gara iniziatiba honen kontra jarriko, baina López jauna, Euskal Herriko marka den enpresa eredu baten gaineko mozioa gustatuko zitzaiguken gurekin negoziatzea Alderdi Popularrarekin negoziatu ordez egindan moduan. Dena den, alde bozkatuko dugu 2025ko kooperatiben nazioarteko urtea aukera bat izan daitekelako mundu hobe bat egiteko. Danari eskerrik asko. A continuación.